Nahi beste libururen atzean eskuta zaitez, baina inbeste hitzekin jastakizun horrezaren, etorrita esango dizut nola itzultzen den. Hizkuntza bakar batean ea ondo lertzen den, helburua garbi gorrotatzea alden, dakidanetan esango dizut nola ez. Hasi berri isilik geratu nintzen, irainetan igerian alabearrez, baina ez dizut bueltatuko bat bera ere ez. Txitu nazazu albazu, daukatera ikite, zugandik salbu. Botere urridunak edo zein botere goxe, bi esku izan ta biak olioz bete, maitatzea beste zerbait da bide batez. Urteak pasa ditut zuri begira, eragin zenidan krisiaren arira, nera besortzaile baten lehen deserria.